Bazen behin, jolastoki bat. Baziren ume batzuk, denbora esente zeramatenak bertan jolasten, aspalditik, bertan jolasten ari zirenak. Hau dira, ernai. Ume bihurriak, baina arriskutsuak ere ez. Hau da, ikastetxeko zuzendariak esaten zuen, hauek, aparteko lanik ere ez ziate emango niri, dabiltzala eta ondo, baina. Egun batean, iritsi, horrela tonu ere jarriko dut umezako. Egun batean, jolastokire iritsi ziren beste ume batzuk. Horrela denak txandal oso politak eta jantzita. Iritsi ziren patiora aurpegi serio xamarrarekin. Beti serio, vale. Hau dira GKS, ezta? Galdetu ziten ernaikoei. Zertan ari zarete jolasten? Eta ernaikoek, imaginatu, ari gara jolasten txoznetan. Euren jolaz bat, txoznetan. Eta GKS-ko, gu ere jolastu nahi dugu? Eta, etorri jolastera. Eta ernaikoak hasi ziren azaltzen, ez da, begira, jolasten dugu horrela eta GKS-ko, ez, gu horrela ez dugu jolastu, bai. Gu dauzkagu gure arauak. Eta ernaikoek, baina, guk denbora aramago jolastena. Ez. GKS-koek, patioan beste iskin bat hartu, eta egin zuten protesta bat esanez. Ez que zigute jolasten uzten. Eta ernaikoek, baina, ben bazeuen. Jolastu gurekin, baina arau hau, ja. Sortu zen pixka bat. Kalapita, xestra. Orduan GKS-koak etxera joan, oso aserre, eta gurasoekin hitz egin, eta gurasoek, igual zuek aldatu behar duzu pixka bat jarrera, ez da? Eta GKS-koek gurasoek, zu isoz ez dara burgues bat. Ja. Adibidez, ez da? Vitalista bat. Hori gertatu izan da, ez da? Kontua, ernaikoak ari girela pixka bat kezkatzen. Ze patioa eurena zen, eta GKS-koak gero eta gehiago dira. Están llevando al patio. Asko dira. Orduan panorama da. GKS-koek aldatu nahi dute patioa. Vale. Patioa ezago ondo. Oinarritik. Hori da. Ernaikoak dira pixka bat kritikoak patioarekin, baina gustora daude. Zen beti egon dira hor. Bai, egin ezakegu jolas hemen. Eta bitartean, zuzendaria ez aldatu.